Eutsek, ara mandu dira. Hasita, bukatu. Bueltan Turmendi, bueltan Vicente. Gitarra, pare dira hemen. Ez dago alde handirik bata besteren gandik. Cristo, que no llevo. Hauek ere dutena emanez. Baina horren aurretik, horretikan hirugarren pare bat usteko aukera izango dugu.
izan da eta Olako ariketak hainbiztetan gutxitan ikusten diren ariketa modukoak abenduaren 27an horretxe oden toki berean eguardiko 12:00 ikusteko aukera. Gipareak egindakoa 20 minutu. Aurtengo txapelketa beti bezala Santaixo Abeletan hasi gendun, 7 pare izan ziren lehian eta Santalutzitako, beti bezala 3 geratzen dira, baina lehen aipatutakoa 3. bat ezin izan dugu gaur hemen egon. Eta bien artean jokatu da finala. Antxon Zabal eta Urrusti bigarren tokian sailkatu da 31 plaza Amasen Tinta eta 60 zentimetroko marka egin da. 37 plaza egin eta gero, Pablo Aranbarri izan da aurtengo nagusi eta txapeldun. Hola, Urrusti Baserriko Antxon Zabal eta Ikel Sarrano Zumarrako alkatea eta Jon Luki Urretxuko alkatea. 3 agintarik. Bueno ba, hau da txapelketa honek utzi duen azken argazkia. Asier, bat etorri, dagokizuen saria jasotzazuek ere. Lakarian bedarrazuk. Txapelketak 13. hain zuzen ere utzi duen azken irudia. Horra ba, aio guztiok.